Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lor dezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen. Kaixo eta ongitorriak saio berri batera, gaur otsailak 14 ostirala, bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Bittor eta Edurnerekin konektatuko gara. Bikote honek Aezkoako euskara hiztegia prestatu du eta gaur otsailak 14 Ariben aurkeztuko dute, baita 19 Karrikiri elkartean ere. Eta beste alde batetik, Oian eta Miguelekin egongo gara, egokitzapen fisikoko ikasleak direnak. Goi mailako gradu hau ikasten duten ikasleek proiektu bat gauzatu dute, Bi Sport izenekoa, eta igandean egingo dute Noainen. Baina elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1902 urtean, emakumeen sufragioaren aldeko nazioarteko aliantza sortu zuten Ameriketako estatu batuetan. Urte batzuk geroago, 1945ean, abiazio britainiar eta estatu batuarrek Alemaniako Dresde hiria suntsitu zuten. Egun berean baina, 1947an, Palestinara holokaustoaren biktimak eraman behar zituzten ontziak sabotatzen hasi zen Erresuma Batua. Eta bukatzeko, 1989an, bertso satanikoak nobelarengatik Salman Rushdie idazlea hiltzeko agindu zuen Jomeini Iman iraniarrak. Errepasatu dezagun asteburu honetarako agenda. Ostiralean, Zuzi Iratxegia, euskal emakume idazleak eta literatura klasikoa liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Aspalditik kontatu izan dizkiogu elkarri kontuak, eta aspalditik kontatu izan dugu elkarrekin. Lehen kantari eta kontalarien artean emakumeak zeuden, beti egon izan dira emakume idazleak. Orduan, zergatik ez zaigu ia haien berririk heldu? Euskal emakume idazleak eta literatura klasikoa liburua idatzi du Amaia Alvarez Uriak eta Inma Erreak aurkeztu du. Arratsaldeko 7:00 Karrikirin. Larun batean, sentsazioak magia ikuskizuna egongo da Tarrabiako kulturetxean. Odei Magoak sentsazioak izeneko magia ikuskizuna eskainiko die 4 urtetik gorako txikiei. Arratsaldeko 6:00 Atarrabiako kulturetxean. Igandean, dantza ikuskizuna egongo da Baluarten, Maskaroa izenekoa. Proiektu hau Berritzako dantzarien eta Eneko Gil dantzari eta koreografoaren arteko topaketa bat da. Bi unibertso koreografikoen eta dantzariekiko bi begiraden arteko elkargune bat. Dantzarik tradizionalena eta ikuspegi garaikideago baten arteko jolasa. Arratsaldeko 7:30 izango da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, hilaren amaierara iristea, zailtasun handia da Nafarroako familien 5,5%. Familien 37,6 aitortu du arazoak dituela diru sarrerak eta gastuak kuadratzeko. Nafarroa da arazo horri aurre egin behar dioten etxekoen unitateen 1% txikiena duen 3. erkidegoa.
Argazki nagusian, Ana Oio departamentu burua biktimei errekonozimendua eta ordaina emateko ekitaldira joan zen publikoari zuzendu zaio. Titularrean, Nafarroa tortura ukatzearen eta zigorgabetasunaren aurrean. Torturaren biktima izan den Alberto Goñi Diezen arabera, denbora gehiegi daramagu isilik eta hitz egiteko unea iritsi da. Hori koloreko berrietan, ezkerrekoan, larunbatean osasunak irabazten ez duen arbitro bati dagokio arbitratzea. Eskuinekoan, itzuliaren bigarren etapa Iruña eta Lodosartean. Eskuineko berrietan, goikoan, Europa Trumpekin hitz egitetik kanpo uztea lortu du Putinek. Behekoan, Hamasek bahituak askatzeko erronda hasiko du berriro. Ezkerreko berrietan, alde batetik, maristen esleipedunek beren etxebizitzak libreetatik ez beristea eskatu dute. Bestetik, lanbide heziketan izena emateko epea apirilaren 2tik 11 izango da. Azkenik, 20 edukiontzi inguru erre dituzte Altsasun, Santa Agedan. Diario de Navarraren titular nagusian, Trumpek Europari egin beharko dio aurre, mugazerga berriak eta Ukrainiako negoziaziotik baztertuta. Washington, Mosku eta Kiebeko mahaitik kanpo geratzeko beldur da Europar Batasuna. Argazki nagusian, Iker Ozkoidi Maser Nafarra Norvegiako munduko txapelketako proban. Titularrean, Iker Ozkoidi urrea Norvegian. Muser Nafarrak 2017 eta 2022 urteetan lortutako mugarria errepikatu du. Eskuineko berrietan, alde batetik, Txibitek ukatu egin du Nafarroako krisi industriala orokorra dela. Beste alde batetik, Maristaseko sustatzaileak 14.700 euroko batez besteko isuria proposatu du. Azkenik, Nafarroan pobrezia arriskua hamarkadako mailarik altuenean dago. Goiko berrietan, batetik, Arantxa, taxi gidaria Leitzaldean eta Lekunberrin. Bestetik, Celtas Cortos baluarten egongo da orkestrarekin. Bukatzeko Sergio Herreraren hitzetan, Europa sadarretik pasatzen da. Gararen titular nagusian, tortura egia sozial, politiko eta ofiziala izatea nahi dugu. Euskal Herriko torturatuen sarearen aurkezpen publikoa egingo da bihar Kurtxalen. Gararekin egindako elkarrizketan, horietako 3 egiari, aitorpenari eta erreparazioari buruzko hausnarketa eginen dute. Argazki nagusian, Errealaren gizonezkoen taldeko atzoko partidaren une bat dugu. Titularrean, postasuna ezin izan zen erabatekoa izan talde txuri-urdinarentzat. Errealeko zaleek biharreta puntu zituzten atzo. Gizonezkoen eta emakumezkoen taldeen etorkizun hurbila erabekitzeko funtseskoa zen gau batean. Danimarkan, Imanolen Mutilek Europako Ligako final 8etan zutitzeko gaitasuna izan zuten. Midtjylland taldearen zelaian nagusi duta Bryce eta Kuboren golei esker. Madrilen ordea talde txuri-urdinak ezin izan zuen gaua biribildu eta luzapenean behera egin zuen, kopatik at geratuz. Erdiko berrietan, goikoan Euskal Autonomia Erkidegoko ogasunek aurre ikusitakoa baino 700 milioi gutxiago bildu zituzten. Behekoan, Goikoetxearen erreportaia dugu. Lakuak ez du EU funts gehiago bermatzen birgaitze energetikorako. Goiko albistean, estatuaren indarkeriaren 21 biktimari aitortza egin diete Iruñean. Eskuineko berrietan, goikoan postasuna Kremlinen, Trumpek eberi eta Ukrainiari egindako mespretxuaren aurrean. Behekoan, Aritz Erkiaga, Jon Ibarluzea, Ludwig Ladutxe eta Mikel Mancisidor puntisten arabera, ikuskizuna eman behar dugu, zesta puntak gure sakrifizioa behar du. Berriaren titular nagusian, Ziden horren eskaintza lehiakiderik gabe gelditu da Talgo tren ekoizlea erosteko. Gaur bukatuko da eskaintzak egiteko epea eta Poloniako PFR eta Indiako Jupiter Wagons erretiratu egin dira azken orduan. Siderurgia enpresa buru duen Euskal Patzuergoak 167 milioi euro eskaini ditu akzioen 29,7 lortzearen truke. Argazki nagusian, Alberto Goñi Espainiako polizia indarrek torturatutako herritarra oholtzan solasean atzo Iruñeko baluarte jauregian. Titularrean, poliziak torturatutakoei aitortza soziala egin die Nafarroako gobernuak. Iruñeko baluarte jauregian ekitaldia egin dute torturaren aurkako egunean.
Goiko berrian gaur hitza atalean Bilboko Arte Ederren Museoak Max Ernsten 1922 eta 1928 arteko obrak jarri ditu ikusgai. Beheko berrietan alde batetik Miren Rodrigo eta Jose Masa hezkuntzartea taldeko irakasleak direnen hitzetan, hezkuntzak merkantilizazioaren bidea hartu du. Beste alde batetik jarduera artistikoetan lan egiten dutenek zerga gutxiago izango dituzte Bizkaian. Jarraian Errealak abantaila hartu du Europa Ligako kanporaketan. Amaitzeko Euskal Herriko itzulia Gasteizen hasiko da apirilaren 7 eta Eibarren bukatuko da 12. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Ela sindikatuko Irati Bañuelosen hitzetan, ekoizpen ereduaren ondorioak sufritzen ari da industria. Egoera katastrofikoa dela esatea beldurra sartzeko modua da, eta errudunak ez identifikatzeko modua. Esan du Ela sindikatuko Irati Bañuelosek industria bizitzen ari den egoeraz. Zenbait enpresa bizitzen ari diren egoerari buelta emateko aukera badagoela iruditzen zaio. Eskuineko berrietan, goikoan, Lab sindikatuko Asier Calderonen hitzetan, egoera larriak bizi dituzte enpresa batzuetan, sektoreko langileak ez dira zenbakiak. Industria hartzen ari den norabideak kezka sortzen du Lab sindikatuaren baitan. Estamentu desberdinetatik iritsi behar da egoerari buelta emateko bidea. Adierazi du Asier Calderon Lab sindikatuko kideak. Gobernuak ere ardura hartzea ezinbestekoa izanen dela iruditzen zaio. Behekoan, BSH-ko langilea den Sergio Ayukarren ustez, industria hartzen ari den jokaera arriskutsua da. 7 enpresetako enpresa batzordeek deituta igandean goizeko 12etan manifestazioa eginen dute Iruñean Nafarroako industriaren etorkizunaren defentsan. Nano Automotive, Susundegi, Tenerias Omega, Volkswagen Nafarroa, Siemens Gamesa, Tansubinsa eta BSH-ko langileek egin dute deia, eta beste asko batu zaizkie. Asko izanen dira euren aldarriak konpartituko dituzten herritarrak ere, aurreikusi dutenez. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Bittor eta Edurnerekin gaude. Kaixo, bikote, zer moduz? Egunon. Egunon. Ongi. Bueno, Aezkoako euskararen hiztegia prestatu duzu, ezta? Bai, hala da. Eta zertan datza hau, kontatu iguzu pixka bat? Beno, hau bortz urteko lan luze baten ondorioa da, bai? Ikerketa lan bada, auzolanean egindakoa, eta hor, pues, hainbat, bi atal nagusi direla erran egin duke, alde batetik, pues, Aezkoako euskara batua eta batua Aezkoako euskara, bai? Berez bada, bortuetako berezko mintzoa duten Ondarreko lekukotasuna biltzen dituen lan bat, eta bueno, zorionez, guk zorte izan dugu zentzortan, pues, berezko mintzoa ezagutzen duten, gelditzen diren guti horien lekukotasuna bildu ditugulako, bai? Eta gainganik, pues, kontara datorren lan hau, pues, haien lekukotasun horiek biltzen du. Eta zergatik egin zenuten eta nola sortu zen hau egiteko aukera? Bueno, a ver, negozu zuk Edurne edo... Bai, bueno, gauza pixkat gibeleratu behar da 2012ra sortu zen Zerika Euskara taldea. Ikusi bai genuen mintzoaren egoera biziki kritikoa zela. Eta orduan, hasi ginen pixkat ikastaro batzuk prestatzen, mintzoaren gramatika, hiztegia eta pixkat barneratzeko, eta gero gelditzen ziren hiztunekin pixkat praktikatzeko, ez? Eta 2012az geroztik hasi ginen materiala biltzen,
hitzak, adibideak eta bar, eta horrekin zerbait egin behar genuela, ez? Eta hasieran helburua zen sinpleago, ez? Eskuliburu bat egitea, baina gauza pixka komplikatzen joan zen, eta azkenean behar bezalako hiztegi bat egitea pentsatu genuen. Orduan, hiztegi honetan biltzen dira alde batetik, 2012az geroztik. Egin ditugun bileretan, kaleetan, tabernetan bildu ditugun hitzak, adibideak eta bar, eta gero osatu dugu bertzelako iturriekin ere. Ahozko iturrietan adibidez, ahotsak.euseko grabazioetan agertzen direnak, edo Eusko Kultur Fundazioak eman dizkigun bideo batzuk, eta gero idatzizko iturri batzuk ere bildu ditugu, batez ere Iñaki Kaminok eman dugun elet zerrenda zabal bat, gero Cabo de Villa, Artola eta bertzelakoekin ere osatzen joan gira, eta pixka bat gori da hiztegia. Eta zergatik iruditzen zaizu horrelako hiztegi bat izatea? Tira. Bai, uste dugulako, bortuetako, bortua deitzen diote Pirineoko bertako biztanleek Pirineo Iberai, bai, horregatik eratugu bortu. Bortuetako azken lekukotasuna biltzen direlakoz eta mintz hori galtzear dagolakoz. Azkenean guk lan honekin egin nahi duguna da, ekarpen bat eman edo egin euskal komunitateari eta gau gabe galduko zen eta euskararen parte bat ere galduko zen honekin batra. Eta ez dago horrelakorik aurretik? Zer? Aurretik ez da egin horrelako zerbait edo antzeko zerbait? Ez, egin dira lan xumeagoak, txikiagoak, Cabo de Villa bere garaian egindakoa, eta gero Iñaki Kaminok ere bere lan, azparen inguruko lan dialektologiko gortan, ere bildu zituen eleanitz, baina hola hiztegi gisa, lehenbiziko aldia da Azkoako euskara biltzen duen, lan mardul honek biltzen duen elekopurekin eta alako lan bat egiten den. Lehen aipatu zue 5 urteko prozesua izan dela, eta kontatu guzue pixka nola izan den? Hori azaltzea, lehenbizian jakin egin duen, edo galderak egiten ginduen, ezertarako ze helbururekin egiten ginduen lan hau, eta argi ginduen bazela, gehen bat, igual Garraldako kontzentrazioko ikasleen dako, euskarri gisa edo, kontsultarako izaten sortzea dena. Eta horrekin, hasieran bazen eskulibru bat izein zena, gero azkenik hiztegi majo bat bihurtu den artio ez, baina astapenean, hasi ginen, azaldu behar da pixkat zerikaren astapena nola hasi zen eta zertan aditu giren urte gebetan. Azkoako, ezkera lantzen edo erabiltzen edo praktikatzen ibili giren talde hontan, ibili izan gira urtetan bilgioak egiten, bilgioak bedea guk Azkoako herrietan egiten ginduzen bilkurak, eta bilkuragoetan informazioan hitz bildu dugu. Informazio hori nolabait ere uste ginduen osatu behar gindula eta nolabait ere bildu. Ordan hasi ginen, pixkat, gu berriak gira hiztegigintza mundu hontan, ez? Ordan eskatu ginduen egitura edo nola egituratua egon behar zuen hiztegiak Blanka Urgele laguntza. Blanka Urgel bada Euskal Unibertsitateko euskalgintzan entendatua den persona bat eta pixkat garek iparra markatu zagun
markatzeko pues, ze letra ibili behar ginduen, zeintzu ez, gure helburua bazen, ahoskotasunetik, pues, hola biltzen dugun bezala, jasoa izatea, ez? Hor, pues, ezkoko atalean H-erik ez dago, Y-koa daude, Eñeak eta lakoak. Eta gero ere, kategoria gramatikala aldetik ere, uniz lagundu zagu. Astean egin duen, estel utxal bat, eta gor, adiera, bere ordaina, kategoria gramatikala, baita familia semantikoak ere markatu ginduze, baina hori ez zen gure helburua, ahezkoako euskaratik batura ez zen gure helburua. Gure helburua bazen, eskolako eumek, batua jasotzen zuten eskolako eumek, hortik abia puntu hartuik, buelta egitea eta esakitea haien herritan, ze lehibiltzen zen gortako. Orduan, bargin duen bertze programa potenteago bat, edo nolabait ere, buelta edo itzulikatzen altzuena hor ginduen informazio guztia. Orduan, hortako, txogin duen David Lindemann bertze entzendatu bat programetan eta are lagundu zagun pixkat formatua definitzen eta estiloa ere markatzen. Gonek egin zaguna zen ahezkoako euskaratik automatikoki pastu batua ahezkoako euskarara. Eta honekin lortzen ginduena zen, horrek bazuen lan honitz oino egiteko, repasoa zela, izaten altzen parentesiak, espazioak, izelkartuak, mia kontu, eta horrekin lortu ginduen bueltatzea, bai. Ari gira, ez dugu aipatu, baina berez hiztegi gontan badira 7.500 sarrera. Badia 6.800 sarrera gehi 700 bat azpi sarrera. Azpi sarrera deitzen diogu nortasun semantikoa ez duten, baina erabiltzen diren bertzele batzuk, orduan sarreren pean dauden sarrera batzu dira. Orduan, guzira errandeike 7.800 sarrera ditugula lan gontan. Orduan, hor ere, gure ikasleak, ahezkoako eskolako ikaslek, bertzutena zen referentzial batzu. Referentziala erraten dugunean, erran nahi dut, ahezkoak baditu aldaera fonologikoa anitz, eta lexikoa anitz, erran nahi dut sinonimoa anitz daudela. Orduan, ezakin egin duen ere, CL ziren erreferentziazkoak, zeintzu ziren nagusiak, haiek erreferentziatzat hartzeko eta ibiltzeko, erabiltzeko gero. Hori baita gure helburuetako bat. Eta hortarako egin ginduena zen lau herritan, Arian, Iriberrin, Aborregainan eta Garraldan pastu ginduen inkesta moduko bat, gure bide lagunak diren kontaktu batzuen bidez saiatu ginen herrietako bertako euskara dakitenen gana, eta goek eman zaguten pixkat L referentzial goek, ez? Ordan horrekin lortu ginduena zen ahezkoako euskara batua atalean referentziak markatzea. Ikus, normalan hiztegietan ikus bidez markatzen diren LOek, referentziatzea jakiteko zeintzu diren nagusia. Orduan, horrek lan handia ekarri daugu, eta ja behin hori zehaztu ginduelek, azkenik falta zitzaigun errepasoa. Errepasoa unitz egin izan dugu honekin, eta hortarako Iñaki Kamino eta Xamarren laguntza izan ginduen, gehen bat, ahezkoako euskara batua ataleko errepaso guztia egiteko. Eta hola, bortzurtetako prozesua azaltzea ez da isa, eta
labur bilduz, hau izaten alda. Ez dakite igual Edurnek zerbait gehiago aipatu nahi duen, hori da. Bai, gori erran duzuela. Eta gero, aizkoako euskararei dagokionez, herri batetik bestera, hitzak edo euskalkia bera aldatzen da? Bai, justu hiztegiak ere pixkat hori bildu nahi du, ez? Batez ere, bueno, ele batzuk igual herri batean ez dira erabiltzen, bertze batean bai, baina batez ere hor daude aldaketak fonologian, ez? Pues igual bokal bat aldatzen da, edo diptongo bat, edo gisa hortakoak, ez? Pues adibidez badugu larun bat, bezalako diferentziak, horiek dira batez ere, fonologian nagusiki. Eta gero, formatuari dagokionez, nola antolatu duzue hiztegian hitzak, ezakita talde ezberdinak egin dituzue? Bai, badira... Bota. Bai, bueno, liburuaren importantena berez hiztegia da, ez? Bueno, bi norantzazko hiztegi hori, ez? Aizkoako hiztegia batua aizkoako euskara. Baina badira bertzelako atal batzuk ere, hastapenean badira hori ohiko agurrak eta pixkat prologoak eta direnak. Gero badago erabiltzailearen gida bat, ez? Pixkat ikus dezan hiztegia nola egituratua dagoen, ze ikur dituen, laburduren bertze atal bat, hori, batez ere herriekin, guztidura adierazkorrekin eta bar. Eta gero sartzen gara hiztegia izango denarekin. Eta gero bertzelako atal interesgarri batzuk adibidez, badira ipuin batzuk, bertxotan iminak, badago errantzarren bertze atal bat, gero bada ere bai urtetan argitu ez ditugun elet zerrenda bat, hastapenean 250 genituen, hori ja gelditu gira 20rekin. Gero lekukotasunen bertze ataltxo bat, gaur egungo lekukotasunekin, aizkoako gai aktualekin, ez, emakumeak, lana, euskararen egoera eta bar. Eta gero badago ere bai Iñaki Kaminoren artikulu bat, aizkoako hitzen jatorriaz eta bar. Eta gero azkenik bada ere bai inguruko eskualdetako helen tartetxo bat, hastapenean uste genuen aizkoakoak zirela, baina Iñaki Kaminorekin eta Xamarrekin komentatuz, harteman ginen mailegoak zirela, orduan gaur aizkoan erabiltzen diren eleak dira, baina ez dira gureak, beraz imin ditugu aparteko atal batean. Eta gero ere erabaki zenuten hiztegitik sexismoa ezabatzea, ez da? Bai, hor badira ele batzu, egokiak iruditzen zitzaizkiunak, batez ere emaztekiak adierazteko baziren ele guti batzu, baina baztertuko ez genitulako egokiak ikusten. Eta bai, eta horrez gain, bertzelako gauzak, ez? Sarreren ordainak adibidez, ez ditugu, horrekin lotuik hori. Bertzelako irizpideak ere markatutugulako ez egit hori azaltzen nahi duzen. Eta gero, barkatu? Bai, bertze gabe, hori irizpidetako bada, hizkuntza sexista baztertzaina, baina bertzetik, hori, lehen aipatu bezala, ortografia aldetik, letra batzuk baztertutugu, edo H-a adibidez, ahozkotasuna bildu bezala jasotzen duelako hiztegiak, bertzetik, errandakoa, herri-herrikako galdetegi bat egin duela eta hautatzeko zeintzuk ziren ele-referentzialak. Gero ere, aizkoako euskara batuko atalean, ez ditugu osatuago badago hiztegia, bertze atalean baino, bertzean bada gehiago konsulta gisa, eta norbaitek ele baten inguruan zerbait
sakonago edo ikusi nahi badu, pues, jo beharko du Azkoako euskara batua atale. Eta hori, eta gero, bueno, ejemploak, adibideak, pues, jatorri ez diegula, aldaera fonologikoei jatorri ez diegula emini, bakarrik badaude adibideetan. Sarrera horien, adibide horien jatorria, bai. Eta adibide batzuk, pues, igual, euskaldun berri batek ulertzen ez dituen adibideak baldin badira, pues, itzulitugu ere batura. Eta elebereziren bat aurkitu duzue? Bueno, haunitz daude. Zazpimien artean, pues, badaude, bai, haunitz. Erraten aldugu, pues, adibidez, arbolario moduko, bai, eleak, berritxu errateko, ipurdi laxok adibidez baditu bi adiera, bata bakakeria duen personaren dako, ipurdi laxo laxatu, bai, laxoa. Eta bertzetik, ataria beti edekik uzten duenari erraten zaiona. Gero, pues, betikoak baita erderaz ibiltzen diren eskorte, mokarte, bueno, horiek igual askolero, poita da ere, gezurtiari errana, pues, haunitz daude, zakit. Eta momentu honetan, zer egoeratan aurkitzen da Azkoako euskalkia? Iztunak ditu, ez, goraka izan du? Egoera oso kritikoa da. Datu batzuk aipatzeagatik ikus dezazuen pixkat bilakaera. 70. hamarkadan zabaldu zen inkesta bat eta aetzen 50% zen euskalduna. 20 urte berantago berriz bertze inkesta bat zabaldu zen eta hor 28%. 2013an 10% zen eta egun ez dakigu xuxen, baina pentsatzen dugu 50 iztun baino gutiago. Osea, igual iztunen, osea, etzen 8% zein dela. Eta gainera kontuan hartu behar dena da, aizkeraz mintzatzen direnak direla normalean 75 urtetik goitikoak, gazte guti batzuk badakite, baina ez da egoera, ez da normal, osea, normalki ez da egoera ala izaten, eta ez dago transmisiorik, bai? Jendamendeko transmisio goria eten zen, bueno, gerra garaian edo, beraz, egoera biziki kritikoa da. Horregatik sortu zen lehen aipatu dugun Zerika Euskara taldea, etorkizun iluna du, seguraski inguruko eskualdetan gertatu den bezala galduko da, baina bederen hiztegi gau izanik esperantza dugu zerbait ez geldituko dela. Eta eskoletan ikasteko aukera hori ez da planteatzen? Bueno, egin izan dugu bilgioak baziren, adin guztietako aetzak eta aetzak ez zirenak ere gure bilgiogoetan biltzen ziren, berendu baten estakuruan, baina eskola ikaslei emateaina ere burutik pastu zaigu, bai, kontaga, hori instituzioen laguntza barko gindukela urratxori emateko, bai? Baina ez dugu duz baztertzen egin. Bueno, momentuz gaur Aribeko Aezkoa etxean aurkezpena egingo duzu, ezta? Eta gero 19an Karrikiri elkartean baita ere. Eta, bueno, nola aurre ikusten dituzue aurkezpen hauek? Bueno, pues ezakit, espero orain arte interesa erakutsi duten aetz eta pardisak, bai, Aezkoatik kanpokak ere, hurbiltzea gaurko aurkezpenera, eta gero ere, Iruñeko aizkideak ere, eta interesatua dagoen nornai ere, aukera du gara Karrikiren ere agertzeko, eta nik uste, igual, lehenbiziko aldia denez Aezkoako hiztegi izango horrekin
ateratzen dena lehenbiziko aldia denez, pues, interesa piztuko duela. Bueno, bikote, ja bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzuen, edo jendeari zerbait esan. Bueno, hori bertzei gabe, jendea animatzeko, etortzera, gero ere, badugula sare sozialetan ere, Zerika Ezkera izeneko Instagrameko kontu bat, eta segitzen aldagutela, Facebooken ere badugu, eta gure partetik segituko dugula geure lanean, euskara bizirik mantendein inalak egiten, gala segidein, eta hori, eta erran jendeari dela modu bat ere lexiko berria ikasteko, euskara abrasteko, eta zergatik ez gero karrikan ibiltzeko. Eta zure partetik, Edurne, zerbait gehiago gehitu nahi duzu? Bai, ibili gara, pixkat Bittorrek aipatu duenez, bortzurtege betan ibili gira, abantxo esklusiboki iztegira, baina, gendik altzina seguru antolatuko ditugula bilgio geho, Euskaldunak gelditzen diren lekuetan, beraz, telebista profitatu ez, hori, Nafarroako eta Nafarrotik kanpoko jendea, animatzeko ez, azkok euskara ezuntzera, eta, hori, alduguneinean, bizirik mantentzea, eta, gendik ere, deialdi bat instituzioei ez. Guk egingo dugu gure partean, sehatuko gira euskara bizirik mantentzen, baina, hori, gustatuko litzegukela ere bai, pixkat instituzioak ez, udaletxeak, edabideak eta bar, pixka bat, eskolak eta, pixkat ere lan gontan eta ibiltzea ez, pixkat indartu dadin euskara gau. Bueno, bikote, mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik eta konektatzeagatik, eta ea zer moduz joaten diren aurkezpen horiek eta hiztegiaren harrera. Esker mila zuei. Esker mila, bai. Segi ongi. Agur. Jo. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, ostirala, hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira eta giroa epela izango da. Ia lurralde osoan beroenak 16-18 gradu artean ibiliko dira. Egunaren hasieran hodei desiente izango dugu oraindik, batez ere ipar partean. Behe-lainoa ere bai bernealdeko hainbat txokotan egongo da. Goizak aurrera egin ahala hodeiak desegiten joango dira eta ostarte geroz eta zabalagoak agertuko dira. Era horretan, eguerdi inguruan eta arratsaldean giroa eguzkitsua izango da. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean ekialdekoa. Larunbata giro eguzkitsuarekin igaroko dugu eta temperatura 20 gradu ingurura iritsiko da Kantauri isurialdean. Araban eta Nafarroa erdi eta hegoaldean aurreko egunekoaren oso antzekoa izango da, baina Kantauri isurialdean hego haize biziagoak temperatura 20 gradu ingurura igoaraziko du. Mendi inguruetan haizeak traba egingo du, zakar ibiliko da tarteka. Zeruan erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak agertuko dira, baina giroa argia izango da ia egun osoan. Igandean aldaketa batzuk espero ditugu eguerditik aurrera. Eguna ildo beretik hasiko dugu, hego haizearekin eta giro eguzkitsuarekin, baina eguerdi inguruan haizeak ipar-mendebaldera edo iparraldera egingo du eta Kantauri isurialdean temperatura maksimoak jaitsi egingo dira. Horrekin batera, hodeiak ugaritu egingo dira, baina euria egiteko probabilitatea nahiko baxua izango da. Goizean goiz lainoa izango da Ebro ibarrean. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Miguel eta Oianekin gaude. Kaixo, zer moduz, bikote? Epa, ongi. Bueno, bi esporten laugarren edizio orkestera zatozte, ezta? Bai. Eta, zuen graduaren baitako proiektu bat da. Zertan datza zuen gradua, kontatu iguztu pixka bat? Azkenin, gu kirolaren munduko gradu bat egiten dugu,
bai, mantendu. Bai, graduaren izena bada egokitzapen Hori, fisikoa. egokitzapen fisikoa. Eta, azkenin, gure mundua edo ikasten duguna, gimnasiun eta hori, entrenatzaile pertsonala izateko eta hori mundu hortan ibiltzen gara. Ez azkenin, hori gimnasio mundun eta hori, erranduten bezala, personari eta entrenamientu pertsonalak edo hori, prestatzen eta aurrera eramaten. Eta nola planteatzen da zuen gradua edo zer da egiten duzuena normalean? Gradua badira 2 urte, lehen urtean da pixka bat kontzeptu basikoak ikastea, anatomia pixka bat, entrenamendu planifikazioa eta gehiena, eta gero baita ditu ariketa gidatuak, ezagunena bada zumba adibidez, eta ikasten ditugu dantza mota asko, zumba aerobik eta gimnasioetan ematen diren ariketa asko. Spinning ere egin dugu, body pump, gero ere bai, uran ere bai, egiten dugu aqua fitness, aqua zumba, hori. Eta ere bai, igerik eta entrenamientuk ere bai, ikasten dugu egiten, prestatzen. Pasan urtean genuen baita sorosle gauzak, eta bukatzen dugunean gradua ematen dute baita soroslearen tituloa, Nafarroan lan egiteko, eta gero baita baitugu ariketa, asignatura edo teoriko gehiago, eta anatomia edo jende helduarekin baita lan egiten dugu, Irunberrin, eta praktiko eta teorikoki kirolarekin daukan zer ikusia egiten ditugun 1000 gauza. Gimnasio batean edo polikirolegi batean egiten diren Hori da. jarduerak zuek ematen dituzue ez, edo emango dituzue. Bai. Eta, orain, bi esporten proiektua egingo duzu eta zertan datza hau? Hori da, azkenin da proiektuak ja 4. urtia, eta aurten bota digute erronka noaingo polikiroldeia aurrera eramatia eta sustatzia kirola noain eta inguruko herrietan. Eta azkenin, gu ikasten ari garenez kirolan mundua eta, kirola munduan ikasten ari garenez eta azkenin hori da helburua ez, noaingo herritan eta kirola sustatzia. Eta antolatu promozionatzeko eta proiektu aurrera eramateko, hainbat ekitaldi edo ekintza dena kirolan mundun, egin dugu zumba tailer bat ez, ze gehien dugu. Zumba tailer bat, txarla asko, baita martxan horika bada ariketa bat, kaminata batzuk egiten bastoiekin. Spinning sesio bat ere egin genuen. Sesio bat, eta gaur arratsaldean justo, 5:00 badugu noaineko udalaren plazan, beste zumba masterclass bat, San Valentin ediziokoa. Joan gara pixka bat oso harratuak. Bai, eta azkenin, igande honetan, 16an, egin behar dugu, azkenin dela, azken eventu handia bezala, kongresu bat bezala, egon behar diren ariketa desberdinak, eta azkenin hori izanen da 9:00-tik 2:00 ustez, bai? Eta badire pak desberdinak, eta hor egin behar dugu, jendia puntzen alda edo pak batin edo bertze batin, eta hori. Eta goiza pasa, gustora, eta ongi pasatu, batez ere. Eta zeintzuk dira pixkat proiektuaren helburuak? Helburua batez ere, hori noaingo polikiroldeia eta azkenin ez dakit, jende falta, noainen ere jendia ez da mugitzen hain bertze kirola egiteko eta bueltat ematia horreri, eta animatzia noainko eta inguruko herrikoi hori kirola egitera. Eta batez ere gero lortzen dugun diru hori, bauile bi asoziaziotara bideratuta. Bat, Anapar dela noaingo, ez? Nafarroko Parkinson asoziazioa, eta gero Anex badela Zangozako komarkaren gazteentzat, ezakit euskaraz, gazteleaz bada Asociación de Niños Enfermos de la Comarca de Sangüesa. Eta joaren da bideratua gara. Eta gero baita erronkak, bideratzen duten erronka urtero aldatzen da. Ez pasaren urtean, itzala Berriozarren erronka bazen, jende helduena den jendea mugitzea. Aurten gure erronka izan da hori, noainen eta inguruko herrietan kirola sustatzea eta bizitzatio bat eramatea.
Hori da. Osea, punto solidario hori ere badauka, Bai. ezta? Eta zergatik aukeratu dituzue bi erakunde hauek? Bueno, pues azkenin ANAPAR, hori Nafarroko Parkinsona duten jendeantzat, bideratuta dagoen asoziaziora pentsatu hori bialtzia dirua, ze azkenin noaingo polikiroldegiko hori gestoria edo burua, berak ere badu Parkinsona, eta eskatu zigun favorez, eta guk ere bai pentsatu genuen beretzat bideratzia hori, diruaren zati bat, eta bertze zatia gure klasekide baten lehengusina sartuta dago bertze asoziazio honetan, anexen, eta eskatu zigun favorez bideratzen genuen diruaren zati bat ere bai horra, eta gainera laguntzen, ari dute laguntzen hori, haunitz, erreistasunak Instagramen ere promozio egiten eta ari dute laguntzen haunitz, eman digute kamisetak, etorko direra bai hori, 16an, eta hori azkenin ongi duitzen zaigu beraientzat ere bideratzea diru kantitate hori, eta gustora gode beraiekin ere bai. Gainera Zangoza izan da komarkan, Irunberri badago Zangozaren komarka barruan, eta berez pixkat gertu dagoen asoziazio bat, dirua baita bideratzeko hemengo gauza txiki modu bat esateko txiki eta... Gainera imaginatzen dut ez dela oso erreza aukeratzea, ez? Erakundeak. Ez. Bakoitzak bere gauzak ditu eta... Gure kasun izan dugu nahiko erraxa, agertu ziren bi horiek eta ibitu zitzaigun ongi, solastu enun gure hartin, eta ongi, antzinera. Planteatu genuen, ze hau planteatzen dugu klasean, lehenengo taldeka, eta gero hautatzen da proiektu osoa, eta talde bakoitzen izaten du bere ideia, eta talde bakoitzak proposatu zituen bi asoziazio, eta azkenean bat egin genuen ANAPAR eta Alexekin kolaboratzeko edo lan egiteko. Eta gero antolakuntzaren aldetik, nola antolatzen zarete zuek proiektua bideratzeko, ezakit taldeka egiten duzue, noiz hasten zarete? Kirol proiektu bat izan arren, garrantzitsuena ez dira aktibitatea egiten dira aktibitateak, baizik eta atzean dagoen lan guztia. Markekin kontaktatzea, aurreko ariketa guztiak, edo guztiak antolatzea, eta dena. Eta egiten ditugu 5 pakete edo nolako zera, baten kargatzen dena promozionatzeaz eta Instagram kontua eramateaz, edo beste bat banena diruarekin zer ikusia daukan beste guztia, edo beste bat banena elkarrizketa moduan noain udalarekin zerbait egiten baldin bada, paskorreak bidaltzea. Gero beste bat aurreko ariketa guztiak eta ariketa guztiak edo jarduera prestatzen dituena, eta gero badago pakete bat koordinatzaileena, pixka bat dena manejatzen duena eta ariketak egiten dituena, eta gaude 5 pakete eta horrela antolatzen gara. Eta, eguna 16an da, ezta? Baina horretik egin dituzue jarduerak, ezta? Eta zer moduz joan dira, zer moduzeko harrera izan dute? Ahitz ongi, hasian ustean hori etzela agertuko jendea haunitz, irakasle bat dela noaingoa eta arrantzigun haunitz kostatzen zela hango jendia eta mugitzia. Minoneia, lehenbizko aktibitatea, hori, Niela pixkot beldurrakin, egia erranta, agertuko zen jendia doez, izan zuen kriston arrakasta egia, eta torri zen hauniz jende, baina espero genuna, minon askoz ez gehiago. Eta gero, izan zen master klasa hori, baina pasean urtean izan bat justo Bermengo plazan, Berrezarko plazan, eta esan ziguten irakasleak izan dela aktibitate mota hauetara gehien etorrien jendea. Eta gero ere bai indugu tailerrak, ingenun helduentzako tailer bat ere, defentsa pertsonalako tailer bat ere ingenun, torri zen haunitz jende, espinin ere omen da hango polikiroldein aktibitatea bat ez dena sobera jende joaten eta minon azkenin lortu genuen beteetzia sala guzia, eta ongi, gustora, uste genuna minon, Bueno, primeran, horrela, eganderako puntx bat daukaz. Bai. A ver, Eta bi esport proiektuari dagokionez, zergatik sortu zen eta zer nolako bilakaera izan du badakizue? Berez, Dunberriko irakasleen artean proposatu zen lehenengo edizio ostut izan zela 2021an, ez okerrezanago, eta baita ere izan zen noainen. Eta pixka bat bazen, kontatu diguna gure tutoreak, badela ideia ikasi dugun guztia
eramatea errealitatera eta egitea errealitatearekin zer ikusia duen aktivitate errealista bat ordatzen da. Publikora eramatea dena ikasi dugun guztia eta eramatera praktikara. Ze normalean urtean zehar egiten duzue gauza praktikoak edo ikasten duzue teoria moduan eta gero ja praktikara? Biak ditugu biak. Adibidez aurten badugu ikasgai bat, badena parte praktikoa eta gero parte teorikoa bada helduekin entrenamenduak egitea. Eta kombinatzen ditugu biak, baita. Eta nola erabakitzen duzuen hon izango den, ze beste pasaren urtean Berriozarren egin zen, hemen, ez? Hori beraiek erraten digute, bai. Azkenin, errantzi duten ustez abendu bukaeran, edo urtarri hasieran, nahi zoroitzen handi. Abendu bukaeran, errantzi duten izan genuen hori bilerat, noaingo buruarekin, polikiroleiko buruarekin. Eta azkenin, hori, adostu genituen nahi bat gauza, bota ziguten erronka, eta hori, eta hortik antzinera, ja. Baina abaldatu ze ustut lehenengo edizioan, baita ikasleak bilatu hartzuten polikiroldegia edo instalazioak eta dena, zen gainera gauza gehiago. Eusu bigarren ediziotik, orain arte egin dela horrela, irakasleak ziten dute poliki batekin, eta botatzen dute aurrera. Eta aurten berrikuntzarik izan duzue? Bai, izan dugu bat, justo baita erronkaren parte bat bazen, ibili noainaren bigarren edizioa. Hori izan zen, 2002an, urrian uste dut egin zen lehenengo edizioa, eta batzen hori pixkat erronka bera, noain eta ondoko herriak bizitza osasuntsu bat eraman dezaten, proposatu zen ariketa bat batzena ibiltzea. Eta ezagita apuntatu ziren 40 talde, bazen lauko taldeetan, ibiltzen duzu, aste bukaera bidatzen dituzu zenbat pauso egin dituzuen lau kideen artean, eta egiten da ranking bat. Aurten baita egin dugu, ambientatu dugu pixka bat, Jakueko bidearen 15 ikusia duena, eta lortu ditugu okerrez badago 71 talde. Eta hori da beste parte garrantzitsu bat izan duena bere prestakuntza eta dena. Eta hori egun batean egiten da, neurtzen dira pausoak egun batean, asteka, nola egiten da? Asteka egiten dugu, pasatzen da hori astero, igandero, bakotxak talde bakotxak badu bere aplikazioa ez, eta astero egiten da hori, igandetan, pasatzen dute WhatsApp talde batera ez, zenbat paso egintuzten, eta horren arabera, joaten zara zu poieki antzinera joaten ez. Orduan badugu mapa bat, eta mapa horretan ikusten da segun ze talde non dagoen ez. Azkenin, zuk ikin bat juzu aste hortan, ez da hit. Ez da hitzen bat paso, ez haunitz, egonen zara antzingo. Eta azkenin da, kompetizio txiki bat ez dela, eta lehenbizko haietzen dena, hori, horrata, azkenin, bau, premio bat. Eta hori, azkenin, joaten da eguneratzen, hori, astero. Hasi ginen uste dut, okerrezan nago, 18 uste dut, urtarriak 18an, eta bukatzen da igande honetan. Uste dutuarekin, badena bukaera bat emateko. Primeran. Eta gero, igandean, ze plan dituzu, ze hortutan hasten da, nor dago gonbidatua, sarrera librea da, kontatu guzu pixkat? Hasten da bedeztan, ez? Bai, hasten da bederatzitan. Eta bukatzen da bitan. Eta hor barruan baitugu pak desberdinak, eta gero baita masterclass bat gonbidapena egiteko, eta jende guztia egon dadin elkar eta disfrutatzen gutxien ez denengo ordua, denak elkarren arteko. Eta etortzen da nahi duna. Pasatu dugu, karteletan QR bat, bialtzen dizula gure webgunera, eta hor ja apuntzen altzara. Eta, baditugu ja 125 persona ja puntu direnak. Nion, erronkaren zati bat, nik uste, baietz, da izatia, 150, ez da ditzen bat, 150 pertsona egotia, eta 150 pertsona horietatik 75 izan gara dire noainguk do inguruko herritakuk. Osea, lehortzi bat. Hori, lehortzi barreko herritakuk. Orduan,
Pues, bueno, hori haizu kostatzen pixkot, baguzi ez daitu baguzi 20 piko, 30 ez daitu aietu garen. Baina, bueno, polliki ari gara biltzen, eta aietzen garen hori, igande arte aietzen garen 75 horietara. Iritsiko gara. Bai, nik uste baietz. Eta hori, eta minon tortzean da, egunin bertan ere tortzean da nahi unak, apuntzen da, apuntuko dugu, sarrera ustezio, bai, 3 euro, eta aparte ematen diogu, pues hori, boltxat hainbat gauzekin, eta pues hori, aktibitatea unitz, irria unitz, eta hori, eta ongi pasatu. Lortzen duzuen erronka. Bai, nik uste baietz. Eta zer da egun honetaz espero duzuena? Dena ondo ateratzea, hori lehenik eta behin, Bai. baina baita ere disfrutatzea. Azkenean bada proiektu finala, eta baldin badago estresatuak ez da ondaterako, eta goiz on bat pasatzea, jendeak disfrutatu dezala baita, eta jenditzea, importante baita jenditzea. Azkenean... Bai, dena hori notara, baina, bueno, nik uste ere bai, ja, 2 urte eta gero, hau da ja gure azken txampa edo azken, bai. Ere bai, pues hori ja azken hastik, ze gero ja hori bukatu, izanen dugu bertze aste bat ola klase, eta ja hasiko gara ja praktikatan, eta igual, pues lau lagun igual kusko txut klaseko, minon bertze haunitz, ja, hemendiken urte atzut ere balezit ikusiko, orduan, pues hori, ongi pasatu, ez, azkenin... Eta bukaera on bat ematea, ziklo guztiari, deno batera... Eta itxiera on bat, bai. Hori da. Bueno, bikote asko disfrutatu igandean, eta mila esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Eskerrik asko zueri, eta hori, gonbidatuta zate denak, tortzera 16an igande hontan hori, noainera, eta hori, eta eskerrik asko. Eta informazio gehiago nahi baduzu, gure Instagrama bada, biesport.lau, zenbaki latindarrarekin. Primeran, ondo segi bikote. Berdin. Mila esker. Gaurkoz, hau izan da dena, astelenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, asteburu ona pasa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gordailu batean aurrezten duzunean, zure dirua pixkanaka hazten da. Funts batean inbertitzen duzunean berriz, errentagarritasuna lortezakezu, naiz eta hori hainbat gauzaren mende egon. Eta badago aldi berean aurreztu eta inbertitzea, orain bai. Hautatu dena, funts baten aukerak eta gordailu baten ordainsaria. 50-50, funtsa gehi gordailua. Aukeratu dena, informazio gehiago laboralkutxa.comen.